hori karnabaletan normaladan moduen lege haustea eta okerkeriek egitea eta zeuen artean marrauak beti holan jokabidea apurbe badaspadakoa eukitea eta hori normalen zinden? Bai, geratu dizen gauza batzuen artean, egoten zin marrauak, batzuk izaten ziren beste baino txarrauak. Eta esate baterako bateri deitzuten ziren dinamita. Zarek urteteban kalera, betunagaz, zapatetako lustriaz, da zuten neskaren ez jueten zen, da arpeizen emon lustri, beste batek, ganera, etxe honetan ondino bizi dira bere hiloak, Kataluniara zuen zana, kapitxana izaten zana, hake jentie topoi benien kalian, heldu, eta pregunta dut zien, seguro zu gehiago, birritzen agonezen edo behin hil, eta gero geratu jako ez izena behin hil. Eta horrelakoak asko, gero harrapala da kaletik, segidu zirritxue, orain dinoe, mundakaraguaz zirriz libre daulako nahitzi, hori izte egize. Betiko moduan, da horre gauza egin itxezien. Da gero, juten ziren, palotxu bategaz, hori Bilbon bebai leko askotan, palue, alako sokatxu bat, eta ikopasa bat amarrata. Haumi edita holan nahitzen ikotxue, hauakin bai eskukin ez.